Bueno, azkar nabarituko zenuketen bezala, gaur, leku ezberdin batian gaude, ez gaude unibertsitateko irrati estudioetan, non gaude, Xon? Utrikun gaude, leku paregabea aparta bideo hau egiteko. Ez dakigu nola aterako den, ingurua naturala da, Bai, baina realaren inguruan hitz egitera gatoz gaur ere, ze asko dago kontatzeko, bai, asko. Villarrealen gertatutakoarekin hasi baino lehenago, aipatu beharra dago, oraingo astean bideo bakarra igoko dugula, oporraldian gaude, Hori da, deskantzo behar dugu guk ez ere. da erreza koinziditzea, ez? Orduan bideo bakarra egongo da, Bai, baina gaurkoan gainera aprobetxatu zere asteburuan kopako finala egongo dela, beraz, Alabesen kontrako partida hau bakarrik aurretik, orduan, bideo bakarrengo dugu aste honetan, eta Bai. ja hurrengo astetik aurrera, beti bezala zitugu. betiko martxan, ez? Azkenean, egutegi gogorra dator aurretik, ikusi dugu Villarrealen gertatu dena, eta ezin da errepikatu hori, ez? Ez, lehenengo aldiz urte eta piku geroago, Realak, markagailuari buelta ematea lortu zuan, eta, alde horretatik pozik. Bai, baina gutxi iraun zuen, ez? Postasunak. Bai, Eta nik uste dut, azkenean, Realak aurrera pauso garrantzitsu bat eman zuela bigarren zatiaren hasieran, eta denok igarri genuela, zerbait egin zezakela Realak, ez? Eta Villarrealetik emaitza on bat atera, baina gero, asko komentatu da Twitterren, sare Bai. sozialetan, eskema aldaketa horrek asko eragin zuen partidan eta txarrera. Bai, lehenik eta behin, puntua nik uste, gehienok sinatuko genukela partida hasi aurretik, ze, kokatzeko Villarrealen kontra ligan bosgarren sailkatua dena, gero etxetik kanpo talde oso on eta fisikoki gogor baten kontra, berdinketa eta puntu banatze hori nik uste nahiko nazala. Bai, errealista zen, ez? Bai, gero partida ikusita, esan dezakegu gauzak hobeto egin al... Bai, hobeto egin al genituen, Bai, eta batez ere, Realak bere esku izan zuen garaipena ateratzea, baina orain arte asko errepikatu den akatsetan erori zen berriz ere. Ikusi dugu Imanol Realera heldu zenetik bosteko defentsa hori probatu duen danetan, gaizki atera dela. gehienetan gaizki atera dela, eta berdina gertatu zen, ez? Bosteko defentsara pasatzen zarenean, ez daukazu zertan atzera pauso hori eman behar, baizik eta, Villarrealen zelaian presionatu, gogor, batez ere disputetan, gero area barruan markekin kontu zeuki, eta esen hori gertatu, guztiz kontrakoa gertatu zen. Azkenean, bigarren zatixan, baloiaren erantzukizun guztisa Villarrealeri eman zion. Baina, nebazu lehengo, algerazi partidatik atera ditzazkegun alde honetatik, ze beste behin ere, hirugarren aste segidan, Jon Martin aipatu behar dugu. Bai. Villarreal kontrako partidaren kasuan 10 despeje egin zitsun, eta, pentsa dezakegu defentsiboki, eta bada ere, jokalari oso gogorra dela, baina eske baloiakin 180ko presizio eukizuan. Bai, oso ona da, eta nik uste dut onena dela margen asko duela oraindik, ez? Hobetzeko. Egia da, adibidez, Mallorcaren aurkako partidan, 80 minutu bikain egin zituela, baina adibidez goletan zerbait gehiago egin zezakeen, gero detaile txiki batzuk ere, akats batzuk izan zituen, baina potentzial handiko jokalaria da, eta hori oso ondo etorriko zaio Imanoli. Ikusi zenun, ez dakit noren kontrako takela izan zen, baina Villarrealeko azkeneko jokalaria zen, eta oso ondo jun zan lurrera. Bai, oso ondo. Gero bestetik, gure golegilea, Mikel Oyarzabal, ze, 17 gol darama denboraldi honetan, eta, klaro, egisa da lehenengo gola penalti batetik datorla, eta bigarrena... Bigarrena berak bakarrik ikusi zuen, eta berak bakarrik sinetsi zuen baloi horretara. Baina hori da, presio hori inin behar dozu, eta sinetxin behar dozu... Baina Oyarzabal beti egiten du hori. Bai, presioa... Gero, gutxitan erteten zaio ondo, normala den moduan, atezainak ere ondo egiten duelako, baina kasu honetan, gola sartu zuen, eta bere errekorra apurtu du. Gutxitan esan dugu, baina nik uste dut, Villarrealen finen ibili zen jokalaria ez dakit, baina, nahiko txukun ibili zela. Bai, guztira, 17 gol eta 7 asistentzia denboraldi honetan, lehen aipatu dugun bezala, bere denboraldi, edo gol gehien sartu dituan denboraldia,
Eta, klaro, irakurri dut Twitterren, jende askok esan duela, bueno, penalti asko egon dia aurten ez dakiz zer, baina, bueno, 17 gol horietatik 6 bakarrik izan dira penaltiz, eta aurten penalti bakarra faiatu du. Sartu egin behar dira penalti Bai. horiek. Orduan, bueno, hain erreza bada, guk animatzen diegu, eurak ere botatzera penaltiak eta aber sartzen duten, ez? Ontxe, bueno, nahi bauzu algera pasa, txamponeko beste aurpegira, ze partidak ere alde txarrasko Gehiegi, bai, ez? izan zituen. Alde batetik, atxeden aldian egontzan aldaketa hori, Zuzic atera zan, eta Patxeko sartu zan, Bai. eta nahiko deigarria egia esan da, Bai, nik aldaketa hori. ondo ikusi nuen hasieran, esan nuen, ba, bueno, Villarreal min asko egiten ari da barrutik, ez? Aiozek balio asko jasotzen zituen, bigarren jokaldietan rebote asko eramaten ari zen Villarreal, eta esan nuen, ba, bueno, jokalari bat gehiago leku hori kontrolatzeko, ba, hobe, ez? Baina guztiz kontrakoa izan zen. Lehen aipatu dugun bezala, atzera pauso bat eman zuen Realak, eta hau Kubok esan zuen, medio japoniar batean, uste dut, bueno, kexatu egin zen, ez? Realak protagonismo gutxi izan zuela baloiarekin, eta pasibo egiak izan zirela. Bai, batez ere, hori, azkenean, bost defentsakin defenditzen jakin behar dozu. Ze, bueno, ikusten behar dozu gol guztixak area barruan Villarrealeko jokalari batek bakarik rematatzen du, jaurti egiten du. Orduan ikuste, ba, Imanolek horretan erantzukizunaren parte handi bat baduela. Bai, automatismo falta esango genuke, eta hori gaur ere aipatu du Imanolek prentsaurrekoan, ba, bueno, azkenean ez zela ondo egon Reala, hori horrela da, eta hemendik aurrera ezin dituela horrelako akatzak egin, ze edozein taldek ez dizu barkatzen. Hau da, bihar Mendizorrotzara joan gaitezke bosteko defentsarekin, eta 3 gol sartu dezakete, eta listo, horra amaitzen da partida. Azkenean, bueno, Imanolek erruan nun egontzan ikusi behar du, eta zei egin behar da urrengo partidan, berriro ez errepikatzen, ez? Bai, bueno, esan beharra dago ere, orain urrengo partidarako jokalari batzuk errekuperatu dituela Realak, alde batetik Martin Zubimendi, egongo da. Gero aurrian ere Oskarson eta Barren ere bueltatu dira deialdira, ikusiko dugu ea, bueno, behintzat Barrene hasieratik ateratzeko, ba, bueno, prest dagoan. Esan du Imanolek, hasieratik irteteko ez, baina laguntzeko prest bueno, segurazki Sergio Gómez ikusiko dugu ere. Bai, nik uste dut Sergio Gómezek errepikatuko duela hor. Eta, bueno, hau sailkapenari begira, Reala nun usten du, 9. postuan jarraitzen du, uste diazela 52 punturekin, eta, bueno, Betisek irabazin zuan, orduan ja Championseko eta UEFako lehenengo postu hori oso zailak dira. Joan gaitezke horrekin ahazten, eta agian favore handiena Realari Bartzelonak egin dio jardunaldi honetan, 1 eta 3 jarri zen Celta eta egin aldi ere, bueno, jardunaldi honetan Mallorcaren kontrokiko du partida. Bai, gaur jokatzen da partida hori, bideo hau ez dakigu noiz egongo zareten ikusten, asteazkena ikusiko dugu. Partidan aurretik fijo. Baina... Eta, bueno, oin ikusi dugu, helburu errealista eta, bueno, borrokatu behar dugun helburu hori 7. postu hori dela, momentu honetan Mallorcan dagoela, 54 puntukin, eta 2 puntutara. Osea, que, bueno, momentuz gu... Realistena hori da, ez? Bai, Bixar zakau Alabez aurretik, Alabezen egoera ere nahiko larria da. Oso larria da, bai. Osa, 18. postuan dago momentu hontan, eta 3 puntuak behar ditu. Irabazten hasi behar da, eta batez ere etxean, ez? Etxean indartsu bihurtu behar da, orain arte ez du egin, eta Realak hori aprobetxatu behar du, hori baliatu behar du, ba, oska egiteko eta 3 puntuak ateratzeko. Alabezetik nabarmentzeko, bere aurrelaria, Kike Garzia, ze denbora honetan 12 gol ditzu, eta ikusitan bai Nayef Agert eta bai Zubeldia deialditik kanpo geratu direla, ikusiko dugu nola segurazki Aritzek eta Jon Martinek nola egingo dioten aurre Kike Garziari, ez? Bai, gainera ikusita Realak atzean utzi dituen zalantza horiek, ez da partida erraza izango jokalari gazte batentzat, kasu honetan Jon Martin, eta bestalde bere perfil txarrean jokatzen duen beste jokalari batentzat, kasu honetan Aritz Elustondo. Nik gauza bat esango dizut, ez? Hemendik aurrera geratzen diazen 6 partidatan, Jon Martin ikusen dut lehenengo 11akuan, hasierako 11akuan. Nik ere bai, eta ez da
Zubeldiaren aurka zerbait daukadalako, eta ez dut uste zuk ere ez, baina nik uste dut jokalariarentzat ona izango dela, eta Realarentzat etorkizun baterako oso ona izan daitekeela Jon Martinek jarraikortasun hori izatea. Bai, eta batez ere ari dalako erakusten prest dagoela jolasteko, ez? Bai, prest dago, hori, ez da etorkizuneko jokalari bat, baizik eta momentukua da. Errendimendua ematen ari dena, eta hobetu behar ditu gauza asko, baina minutuekin lortuko du. Gero, aipatzekoa, eta lehen zuk, sozidatzeo zu Twitterren ere, Zakarian, nun dago Zakarian, galdu egin da, ez dakigu, azkenengo berri isa, ustot izan zala Uniteden kontra ez zuela bidaiatu, pasaportearen arazoa, eta hortik aurrera, ez dakigu segertau. Ez dugu izer jakin uste dut, pasaden astean edo orain dela bi aste Imanolek aipatu zuela prentsaurrekoan, agian denboraldi amaierarako laguntzeko prest egongo dela, baina hala ere inkognita hutsa da bere denboraldia. Ez que hemen dakat apuntauta, ligan 3 partida jolastu ditu, gol bat, ustot izan zala Leganesen kontra, eta sekulako partida jolastu zuen, hori bai, ez dugu zalantzan jarri. Atxeen aldira arte. Bai, eta gero, Europan partida bat 7 minutu, guztira Liga eta UEFA kontuan hartuta, ez da iristen 80 minututara. Ez dakit zer esan, akordatzen naiz udan lesionatu zenean aurre denboraldian, 2-3 hilabeterako pentsatu genuen zela bere lesioa, eta apiril bukaeran gaude. Baita, araruna ez da igual minduta goti, ararua da, ez dugula berririk. Ez dago informaziorik, ez dago, ez. Inkognita bat da, orduan, ikusiko dugu hemendik final, jaurdunaldi, denboraldi amaiera arte, zoze geixo jakeiten dut, baina momentuz. Aipatu behar ezagun, Zakarianen izena. Bai. Orduan, algerazi gure predikzioarekin 11-akorako, ea zaterako duan. Nik uste du tatean Remiro, gero ez da aldaketarik egon, ez asko, ez dut espero. Ez dut uste aldaketa asko egon dela. Aranburu jokatuko du hasieratik, Traore jokatu zuen Villarrealen. Eta esker lateralian ikuste ere Javi López, Javi López etxera bueltauko da, Alavezen jolatu zuen iaz. Eta, nik uste ere titular bezala ikusiko dugula. Gero, zentralak esan ditugu. Ostia, beste bat ere rekuperatu dugu, Aztuin Jaku aipatzea, Zubimendi bueltan dago ere. Bai, nik aipatu dut hori. Bale. Zubimendi bueltan dago, 11-akoan egongo da segurazki berriz ere. Eta gero, zelai erdiko beste biak, agian Marin eta Zuzic, ez dakigu Brais 11-akoan egoteko prest dagoen. Mallorcaren kontra ez genuen ikusi, lehengo partidan Villarrealen kontra 5 minutu, 10 minutu jolastu zitxun. Orduan, segurazki ez da egongo prest jolasteko, eta nik uste Zuzic eta Marin egongo diazela jolasteko. Eta aurrian Barrenek ez dirudi prest dagoenik 11-akoan hasteko. Nik uste dut Sergio, Mikel eta Take izango direla berriz ere 11-akoan egongo direnak. Beker ere bueltan dau, ez dugu... Eta Oskar Sorn ere bai, orduan alternatibak badaude, baina ez hasieratik hasteko. Orduan 11-akoa hori izango zen, ez? Bai, momentuz ikusiko dugu ea puntuatzeko ematen digun. Nik uste... Eman beharko, ez? Bai, gainera, eske ja partiak itxi falta dia, 6 falta dia, eta datorna ikusita, falta Athletic Club, Atletico, Celta, Mallorca, Mallorca ez Girona, eta Real Madrid. Zer geratzen. 3 partida etxian, geratze dira. Osea, hiruetatik bai Atleti, bai Celta, eta bai Girona, irabazi beharko ditugu. Bai, eta detaile garrantzitsua, hurrengo jardunaldia Alavesen ostean, Atletik da etxean, eta Realak 6 jokalari galdu alditu partida horretarako, 6 jokalari ditu 4 txartelekin. Orduan, orain ez dakit buruz zeintzuk diren, baina kontu zeuki behar dugu horrekin, ez badugu nahi, derbi handira, esango dugu, ez? Oso mermatuta heldu.